Sabina naiz, DBH-ko koordinatzailea, eta orain zehatuko naiz azaltzen hitz gutxitan zer den DBH-en egiten duguna. Eta kizunez, DBH-en lau maila daude. Eta maila bakoitzean baditugu bi gela, beraz DBH-en 8 gela ditugu. Irakasleok etengabeko formakuntza prozesua jasotzen dugu, ikastolan naiz kanpoan. Guretzak familiei arreta ematea ezinbestekoa da, baina gure erdigunea ikaslea dira. Beraiek baitira benetako protagonistak irakaskuntza prozesuan. Zer nolako ikasleak lortu nahi ditugu? Euskaldunak, eleanitzak, gizartearekin eta inguruarekin konprometituak, harremanetan eraginkorrak. Eta zer da horretarako egiten duguna? Bueno, DBH-ko kurrikula garatzeaz gain, beste horren beste ekintza antolatzen ditugu. Esate baterako, 3-4 egunetako irteerak antolatzen ditugu. Proiektu desberdinetan parte hartzen dugu, esate baterako, Erasmus Plus, Kila, Agenda 30, liburu digitalak erabiltzen ditugu, eta beste horren beste ekintza. Guzti hau eta gehiago aurkituko duzu gure ikastolan, baina batez ere irakasle talde bat konprometitua.